Gai zerrendako bigarren puntua. EH Bildu legebiltzar taldeak egindako legez besteko proposamena. Etxegabetzeak etetearen inguruan. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Proposamena egin duen taldearen txanda. EH Bildu taldearen ordezkariak dauka hitza bere ekimena aurkeztu eta aldezteko. Beitialarrangoitia andereak du hitza. Kaixo, egun on denoi. Euskal gizartean egun buruhauste gehien sortzen dituen gaien artean bat etxe bizitzarena da zalantzarik gabe. Bai estatuan, bai Europa mailan, baita Euskal Herrian ere, bermatu beharreko eskubidea da etxe bizitza duina izatearena. Baina beste askotan bezala, paperak bai, ondo jaso du, baina praktikak ez du eskubide hori betetzeko urratsik egin. Alderantziz, esango nuke. Ondorioz, etxe bizitzaz hitz egiten dugunean, sakoneko arazo batez ari gara. Orain arteko politika publikoen eta baita hainbat legeren aldaketa eskatzen duena. Norabide okerra zuzendu eta eskubide gisa bermatu ahal izateko norabideari ekingo badiogu. Etxe bizitza oinarrizko baliabidea dugu, gure bizitza garatu ahal izateko. Baina eman zaion erabilpena, bereziki azken urteetan, ez da oinarrizko ondasunena izan. Ondasun espekulatiboarena baizik. Ez da esparru pribatuaren arazoa bakarrik izan. Arlo publikotik ere elikatu da espekulazioa eta ez zaio bidea moztu. Orain, krisiak gauzak baretu egin ditu. Eraikuntza moteldu egin da. Baina urte luzetan beharren gainetik eraiki da. Familiak zintzurreraino zorpetu dira hauek ordaindu nahian. Alokairu bidea erraztu ordez oztopatu egin zaiolako gehiago. Eta orain ez da hori ere esango genuke. Lehen eskatu orduko lortzen zenuen mailegua eskuratzea, orain ia ezinezkoa bilakatu da, hori kasurik onenean. Beraz, krisia aprobetxatu egin beharko genuke, erora jo eta arazoa oinarritik zuzentzeko bidean jartzeko. Arazoa ez baita ez krisia, ez maileguak lortzeko zailtasuna, eta ez da eraikuntza kopurua ere. Arazoa espekulatzaileen gose ase ezina izan da. Etekinak epe motzean lortzeko irrikak salmenta lehenestea ekarri duena. Gure irabazien parterik handiena etxe bizitza eskuratzeko bideratuz, eta diru sarrerak moteldu edo desagertzen direnean gorriak ikusiz. Hori da guztiz moldatu behar duguna. Alokairuaren alde eginez, etxe berriak eraiki aurretik hutsak merkaturatuz, irabazien parte txiki bat bideratuz horretara, eta gainerakoa eguneroko gainerako beharrei eta ongizateari bideratzeko moduan izan gaitezen herritarrok. Baina gizarteko beste arlo batzuetan gertatzen zaigun moduan, garrantzitsua hori dela jakinda, eta beraz, sakoneko aldaketen beharra gordin mahai gainean jartzeko unea den arren, eta egingo dugu, premiazkoa gaur, urgentea, etxegabetzei mugak jartzea da. Azpian dagoen arazoari soluzio bidean nondik ematen zaion aztertu eta moldatzen dugun bitartean, jendeak kale gorrian geratzen ari delako. Eta hori, nola edo hala, moztu egin behar dugulako. Gaur ahal bada eta ez bihar. Asko, gehiegi dira, beraien etxeak galdu dituzten familiak eta kale gorrian daudenak. Oso kolektibo ezberdinei eragiten dien eta eragiten ari zaien arazo larria da etxegabetzeena. Eta hitz politak albo batera utzi eta benetako soluzioak emateko garaian gaude. Norberetik konpromisoak hartzeko unea alegia. Jar ditzagun benetako soluzioak martxan
inor gehiago kaleratu ez dezaten, eta has gaitezen ondoren etxea eskuratzerik ez duten hoien beharrak asetzeko lanean. Hori ere bada gure egitekoa, naiz eta gaur ez garen horretan hainbeste zentratuko. Ez da gainera lehen aldia, eztabaida legebiltzar honetara ekartzen dena. Onartu izan dira gai honen inguruko ekimenak, baina ezer gutxi konpondu dute ekimen horiek. Eta datuei begiratu besterik ez dago arazoaren gordinaz jabetzeko. 2008tik 12.000tik gora familia bota dituzte euren etxeetatik Hego Euskal Herrian. Egunean 7 kaleratze burutzen dira botere judizialaren iturrien arabera. Kopuru hori 9koa izatera ere iritsi zen iazko lehen hilabeteetan. Eta aurretik dugun panorama, neurri eraginkorrak hartzen espaldin badira, ez da hobea. Naiz eta emandako kopuru hauetan, jakin badakigun guztiak ez direla etxebizitzei lotutakoak, asko dira, bakarra egonda ere asko litzateke. Amaia Egainak, egoera jasanezina egin zitzaiolako bere buruaz beste egin zuenean, bazirudien egoeraren larriaz jabetzen hasiko ginela, eta administrazioak zegokion esku hartze maila izango zuela handik aurrera horrelakorik berriro gerta ez zedin. Zirudien, baina asmo hutsean geratu da. Denok dakigu, Espainiako gobernuak kaleratutako moratoria moduko dekretuak oso gutxirentzat ekarri duela behin-behineko arnasaldia. Denok dakigu, banketxeek irudikatu zuten lotxa, espejismo hutsa izan zela. Eta kaleratzeak etengo zituztela esan zuten arren, iragarpen hutsa izan zela. Eraginik gabea, epaitegietan hasitako bidean atzera kasu bakar batean ere egin ez dutelako. Guztiz onartezina da, eta salatzearekin ez da nahikoa, neurriak hartu behar dira. Finantza erakundeak dira neurri handi batean, herritarrok pairatzen ari giren krisi honen eragile. Eta erantzuleak izan da ere, administrazioak hauen epe motzeko etekin goseak ekarritako diru zuloak estaltzeko denon dirua erabili du. Eta hori egin du inolako ardurarik trukean eskatu gabe. Herritarron zergetatik ateratzen den dirua jasotzearen truke, familiak itotzeari uzteko konpromisurik eskatu eta hartu gabe finantza erakunden artetik. Gure diruaz, finantza erakundeak irabaziak bermatzen ari dira. Eta bitartean, gure jardueraren erdigunea behar luketen herritarrak, bazterketa, pobrezia eta kaleratzeak ari dira pairatzen, egunero. Egoera hain da agerikoa, denok hitzez gertatzen ari dena mugatzeko beharra aipatzen dugula. Baina hitz hutsetan geratzen gara. Horren ondorioz, Legebiltzarrak iazko maiatzean onartu zuen Eusko Jaurlaritzari eta finantza erakundei eskatzea kaleratzen ordez bestelako alternatibak bila zitzaten konpromisoa adierazteko. Baina bistan da ez du fruiturik eman. Eskari hutsean geratzen baldin bagara, finantza erakundeek ez dute inoiz behar ditugun urratsak emango, bihozgabeak direlako. Horregatik, bitartekaritza lanak ondo daude. Herritarren eskubideak defendatzeko baldin badira hauek, finantza erakundeentzat arazoari aurre egiteko kaleratzen ordez, mahai gainean jartzen zaizkion aukera ezberdinak lotesleak baldin badira. Eusko Jaurlaritzak badu nondik eragin. Hasteko, finantza erakundeentzat zaindu beharreko bezeroa dela esan genezake. Milioi asko mugitzen dituen erakundea den mailan. Hori dela eta, hauen konpromisua eskatu dezake. Eta kaleratzeekin jarraitzen duten finantza erakundeekin lanek ez egitea erabaki ere bai. Zein konpromiso eskatu behar zaizkio gure ustez finantza erakundei neurri hau ekiditeko? Aztertu ditzatela, orain arte kaleratuek etxea berreskuratzeko aukerak borondatea baldin badagoen egin daitekelako. Inungo legek hori galarazi ez duelako galarazten. Ordaindu ezin dutenei hipoteka betearazteko prozedura martxan jarri aurretik beste bide batzuk bilatzea. Kalegorrian geratu gabe alokairu sozial baten bitartez, momentu egoera oker horri aurre egin ahal izateko, beti ere egoera hobetzen denean, berriro ere ordainketari ekin ahal izateko konpromisoarekin. Izan ere, kaleratze kasu gehienak
diru sarrera nahikorik ez izatearen ondorio dira, eta ez familiak zorra handietan sartu eta neurriz kanpo aritu direlako. Horrelakoak ere izango dira, baina ez dezakun horrelako argudio merkeetan benetako egoera ezkutatu. Langabezian, diru sarrerarik gabe, oinarrizko beharrak asetzeko ezintasunean dagoenak, ezin dio aurre egin soldata zuenean parte handi bat jate zion hipotekari. Kasu bat horren argigarri, finantza erakundeari 8.000 euro zor zizkion gizonezkoarena. Ez da dirutza lana duenarentzat, baina bai aspaldian dagoenarentzat, langabezian dagoenarentzat. Ez da onargarria zor horrengatik etxea galtzeko zorian izatea, eta ez da ere kopuru handiagoa balitz, etxea galtzea bera ez litzateke justifikagarria. Eta gainera, hainbat kasutan pobreziara, bazterketara kondenatuak daude etxea galtzen dutenak, oraindik hori galdu ondoren zorra izaten dutelako. PPk esango du badagoela legean, egia da gaur egun onartua, behin etxea galtzen denean zorrak itatzeko modua, baina aldaketak egin beharko dira. Neurri horiek ez baldin badira eraginkorrak aldatu egin beharko dira, eta gaur-gaurkoz ez dira eraginkorrak. Zer gertatzen da? Finantza erakundeen interesen aurkakoa dela, eta hori egiteko borondatea beste gauza bat dela. Horregatik ondo legoke aldaketa onartzea, baina hipoteka legearen eta estatu mailan egin daitezkeen bestelako lege moldaketen zain baldin bagaude, nekez emango ditugu pausoak norabide zuzenean. Jakin baidakigu, gehiengoa dutenek ez dituztela lehenesten, etxea galtzeko arriskua dutenen beharrak. Guk eskatzen duguna da, finantza erakundek diru publikoa jasotzen duten bitartean gutxienez, sikiera ez dadila beste kaleratzerik gauzatu hauen aldetik. Lehen aipatu dugun gizonezkoaren kasuan, azken unean, kaleratzea, gelditzea lortu da. Azken aldian, Basaurin, Lekeition, Gasteizen, atzo Irunen, antzeko kasuak gertatu direla ere irakurri ahal izan dugu. Jendearen presioaren gatik izan da, instituzioak ez direlako nahikoa busti. Eta horren aurrean galdera egiten dugu, azken unera arte, estu eta larri, etxea galtzeko zorian egoteak dakarren estuazuna, zergaitik ez lehenago ekidin. Zergatik kaleko presioak lortu duena, ezin dugu bestelako neurrien bitartez, prozedura egokiak arautuz bideratu. Herritarren elkartasunaren, presio gaitasunaren baitan utzi behar aldugu, kaleratze bat gelditzeko gaitasuna. Galdera horiei erantzuna eman behar diegu. Herritarren eskubidei lehentasuna eman behar diegu. Eta finantza erakundei mezu argia helarazi behar diegu. Beraiek ere gizartearen parte modura, dagokien erantzunkizuna borondate sartzen ez badute, egoerak behartuta egiteko bidea bilatzeko prest gaudela. Mezu hori finantza erakundei igorri behar diegu. Eta Kutxabanki ardura maila handiagoa eskatu, duen funtzio soziala gogoratuz eta betearaziz. Eta horretarako ez dugu Mario Fernandezena joan beharrik, hemen zaudeten alderdietako ordezkariek duzue gauzak moldatzeko giltza. Etzarete alperrik saiatu erabakien kontrola zuen eskutan pilatzen, orain zuei dagokizu urratsak ematea, hau ere bada gizarte ekintza. Hori finantza erakundei begira, baina horrez gain eta bide batez, gure esku dauden tresnak erabili behar ditugu. Kaleratzerik ez egin, alokairuzko babes ofizialeko etxeetan. Kaleratuei babestuko etxeak aukeran jarri. Salmentako babes ofizialiko etxeetatik inor bota behar badute, etxea Eusko Jaurlaritzak atzera eskura dezala eta ez dezala utzi finantza erakundeen jabego izaten diru publikoz egindako inungo etxerik. En resumidas cuentas, Euskal Herria Bildu lo está diciendo desde la campaña. Haremos todo lo posible para que no se produzca ni un solo desahucio más. Pondremos todo nuestro empeño en ofrecer alternativas a las familias que han sido desalojadas de sus domicilios, así como en implicar de forma activa y decidida a las entidades financieras y a la Administración en la solución de la problemática de los desahucios y del acceso de la vivienda. Esta es la razón por la que la proposición no de ley que estamos ahora debatiendo ha sido nuestra primera iniciativa parlamentaria. Hau lehen urratsa da. Legeak aldatu bitartean, finantza erakundeek jarrera aldatzen duten bitartean, berehala egin daitekeena, administrazioaren esku dagoena eta egingarria. Egingarria bestelako proiektu handietarako dirua baldin badago, honetarako ere behar dugulako jarri,
eta sinisten badugu benetan pertsonak gure politiken erantzunak eman behar ditugula eta pertsonak hauei eman behar diegula erantzuna eta erdiguneak jarri behar ditugula. Eta zentzu horretan, aste honetan jaso ditut bi galdera idatziz Eusko Jaurlaritzari egindakoak, alokairuzko babes ofizialeko etxeetan zenbait kaleratze egin diren galdetuta, eman zaizkidan erantzunak irtenbideak bilatzeko baino lotxak ezkutatzeko ahalegina gehiago erakusten du. Niri, gure taldeari, berdin dio kaleratze horietan hainbat kasu gertatu ote diren beste arrazoi batzuengatik. Horrek ez du izkutatzen portzentai bat badela, hain justu ere alokairua pagatu ezin da kaleratu dena. Gutxiago edo gehiago izan, bakar bat ere kaleratzen ez dugun bitartean, hori bada nolabait saiestu beharreko portzentaia. Ulertu behar dugulako, etxegabetzeak direla etxebizitza eskubidearen aurkako erasorik bortitzena. Hori bilatzen du gure proposamenak, horri aurre egitea, eta baita ere erdietsi dugun akordioak, eta honekin bukatzen dut, besteak beste kaleratzeak gelditzea, dagoeneko etxea galdu dutenei alokairu sozialen bidez alternatibak ematea, eta lan horretan administrazioarekin batera finantza erakundeak inplikatzea eta hauekin lan egiteari uztea. Hori da funtsean akordio honen baliorik handiena. Jakinda lehenengo urratsa dela eta bide luzea dagoela egiteko. Mila esker. Eskerrik asko, Beitialarrangoitia andrea. Jarraian zuzenketak